Ipuin liburua, 7 ipuin izango dira, eta Bai. portxuet iragan horren bueltan kokatuta. Bai, hau izango da, seguru asko lehenengo liburua hola gai baten inguruan bildutako ipuinekin osatutakoa. Aurreko liburuak izan ziren hola, gehien bat ipuin bildumak, ipuin liburua baina gehiago. Baina kasu honetan badako lotura bat. Iraganaren gaia, oroimenarena, zahartzearena, holako gai batzuen inguruan bildutakoa da. Gasteizen, Azpeitiar Gasteiz tartua? Bai, Bai? ni Azpeitian jaio naiz eta Gasteizen bizi naiz, beraz, teknikoki Azpeitiar Gasteiz tartua naiz. Ez naiz oso inungoa sentitzen horiek izan beharra dago, ez? Baina, bueno, bai, nonbertiko izan beharra dago eta hori izan beharko dugu. Azpeitiar Gasteiz tartua naizela. Idazten eta liburuak kaleratzen, baina zereginetatik erretiro hartuta? Bai, orain dela hilabete batzuk hartu nuen erretiroa, eta, bueno, oso guztua bizi naiz orain. Halere- Mundu guztiare gomendatzen diot jubilatzea. Hau bezain pronto. Halere, bueno, Zuri honetik asko pota zaizu. ez horren beste bez. Hala ere, lanien ezagututako lagun bat eta pertsona bat gonbidatu duzu gaur elkarrizketara. Ez lanean ikasle, nire bigarren ikasle aldian ezagutu nuen, ez horroak, filosofia fakultatean, horren ikaskide izan dakoa. Oso, no? Lankidez, baina ikaskide izan dakoa. Elkarrizketatu guen indela 36 urte, badira urteak, eta lagun segitzen dugu, eta oso gustora nago lagun honekin. Eta nor batuko zaigu, nor da bera? Marijo Teletxea da, Oiartzuarra, filosofia ikasi zuena nirekin batera, eta filosofiako irakasle izan dena, eta oraindik jubilatu ez denez, jarraitu beharko du hurrengo alda, eta 5 urtean filosofia erakusten nerabe jendeari, lan zaila, eta gogorra, baina, bueno. Orduan gogoratu naiz, Maritxok ere bolada batean gutunak jasotzen zituela, eta susmorik txarrenak hartuta ibili nintzela aste batzuetan. Burutazio zentzugabeak denak. Ikusiko dugu azaletik. Julen badule bizitzaren metafora hori, ezta? Eta ibaiarena, bizitzak ere alde egiten digu. Bai, horrekatik pentsatu nuen, iragan atergabea, lehen idea jasotzeko ibaiaren, uraren, joanaren idearen ondo uztartzen dela. Puin bateko estena batean ere agertzen da emakume bat, protagonista, ibaira begira. Ibaiak aurrera nola egiten duen, da bere bizitzak, bueno, alako geldialdi batean ote dagoen edo sentitzen du. Bai. Eta hori karri nuen. Karri nahi izan nuen zehara, azalera. Iragan atergabea. Bada, ematen du? Aterpea iragana, ulertzeko erasko dauz be bai, bizitzan zehar. Atergabea nik esanen nuke etengabea. Atertzen ez duen iragana, ezta? Amaitzen ez den iragana. Ze iragana beti hor dago, eta hor jarraituko du, eta gugan iragina izaten jarraituko du. Idea hori da. Eta nik uste ipuin horietan ere hori ekartzen dela, ezta? Ipuin gehienetan dago iraganaren itzulera bat. Hamarkada bat zulenago gertatuko zerbaiten itzulera, eta hor segitzen duela adierazten du. Nola kudeatu behar dugu hori? Iragana? Iragana onartu beste erremediorik ez dago. Azkenean gu gara iraganaren emaitza gara, ezta? Gertatu zaigunaren, egin dugunaren, egin ez dugunaren, egin digutenaren produktua gara. Eta hori horrela da, horrela onartu beharko dugu. Eta gero, iragana dauzka, batzutan marka guztien ditu, orbaina guztien ditu, beste batzutan ez, beste batzutan gauza onuragarria dira, dena ez da kaltegarria izango. Hor biak eraman behar dira. Eskaintza, liburua hasi bestein laster, etxekoei? Bai, etxekoei. Atxari, amari, arrebari eta nahiari. Nire hildakoi, eskaini diat, ez? Nire familiatik azkena geratzen ez, eta baukaz sentipen hori ere badaukat, ez da? Azkenengo ondarra oten eizen, gure familiako azkenengo ondarra oten eizen. Sentimentu horrekin idatzita nago, eta idatzita dago, eta esker honez idatzita, zenik. Ia dena zor diet, ia dena. Bueno, izen ere, bestak beste, anaiaren izena, abizena anaiak eraman zuelako. Hori ere bai, ni berez segurola naiz, baina, gertatzen da, ni berandu hasi nintzen argitaratzen, eta horren argitaratzen hasi nintzen erako, anaia bide bat eginda zeukan, liburu batzuk argitaratu zeuzkan, irratian eta prentsan da ezaguna zen, da horren, segurola Iñaki da, orduan nik zer ingoz, ez izen bat, edo luma izen bat asmatu beharko dut, eta horre asmatu duen Julen Belamuno, eta egia esan da gustora nago, gustatzen zait izen hori, eta
horrekin segituko dut. Oraingoz behintzat, igual egunen batean berriz aldatuko dut. Ba, eskaintza hori, etxekoei eta ipua gatzbi handia. Bai, Gatsby handiaren esaldi hori. Esaldi hori oso ederra da, Bai, esaldi hori ni uste gaiarekin oso ondo. Gaina da liburuaren azkenengo esaldia. Gatsby handiaren liburuaren azkenengo esaldia da. Eta idea hori da, ez? Gara txalupak, gure ustez aurrera indarrean goazenak, baina iraganera bultzatzen dituen korronte baten kontra goazen txalupak gara. Aurrera goaz, baina iraganaren indarra hor dago. Eta ni uste idea hori dela liburuan ipuin gehienetan ikusten dena, ezta. Ide hori jasoko dugu, liburua amaitzen dugunean, egia esan, narrazio bakoitza, oso independentea izango dalako, eta bakoitzean pertsonaia batzuk egongo dira, eta trama bat egongo da. Nondik hasi, idazten? Pertsonaia daukasunean, abia puntua, amaiera, zelan osatzen da ipuin bat? Hori, ipuin bakoitza mundu bat da, Batzutan daukazu idea bat, zen diteke pertsonaia bat. Eta gazten zara pertsonaia hori tiraka eta ateratzen dira egoera batzuk, eta gero beste pertsonaia batzuk sortzen dira, eta hor gauzak, komplikatzen hasten dira. Batzutan hori da, beste batzutan da, batzutan esaldi bat izan daiteke. Esaldi bat, edo lehenengo parrafo bat. Eta badakizu hor, esaldi horretan, edo parrafo horretan, badagoela zerbait baina oraindik ez dakizu zer dagoen. Eta hasten zara pentsatzen eta bueltak ematen da, pixkanak ateratzen da. Beste batzutan daukazu hasierako egoera bat, eta bukaera ere bai. Baina bertikoa bota zaizu, eta orduan jolas polita da eta interesgarria da, eta alde horretatik nik uste dut ipuin bakoitza desberdina dela. Osea, sorkuntza prozesu desberdina da. Ipuinetan zainduta dago batez be pertsonaia, eta ulertuko dugu nondik datorren eta kontalariak zer esaten digun, testu inguruare bai, ipuin luzetsuek. Bai. Lehen esan dugun bezala, nizten neren neurria hori dela. 25, 30 horri alde horretan sentitzen ez ni eroso. Gauza laburragoetan probatu dut, baina motz geratzen zaizkit. Eta gauza luzeagoetan ere handik ez dut. Lorpen handirik egin eta kajoien bauzka gauza batzu, baina hor daude. Orduan ni oso eroso sentitzen neurri horretan. Erdiko neurri horretan, lehen esan dugun bezala, ezta? Atletismoan izango litzateke 800, 1500, hor sentitzen naiz eroso. Eta gehienak neurri horretako bateratzen zaizkit. Inoiz ateri zentzen bat igual 75 orrialdekoa, edo 10-ekoa, baina gehien bat horrelakoak izaten dira. Niretzat bedi zu hildakoan. Zero Kalkareren azken elaberri grafikoa, behintzat euskaratua dagoen azkenekoa. Izan ere, zorionez, farmazia beltzak euskaratu baititu Zero Kalkareren batzuk, hau barne. Nik oso gustora irakurtzen ditut egia esateko Zero Kalkareren liburuak, alde batetik marrazkiak oso onak direlako, oso harinak baino nortasuna handikoak, asko gustatzen zaizkitzen zortan, eta beste alde batetik baita ere Italiaren eta gure historia garekidea kontatzeko moduagatik, ez? Beti bere burutik egiten ditu gauzak, autobiografikoki hitz egiten du lehenengo pertsonan, eta bere lagun artea, bere familia eta abarren kontuak adierazten dizkigun bezala, ingurua ere kontatzen digu eta oso modu pertsonalean, oso politikoki konprometitua, oso sozialki ere gauza askotan ibilia, eta azken aldian gainera Netflixek ere serie bat egin dio. Orduan merezi du irakurtzeak, merezi du euskaraz irakurtzeak ere. Pertsonaiak egoerak, esango dugulako, oso errealista da. Liburua gauza bitxiak gertatuko dira, batzutan gauza ezoikoak ere egingo dituzte, gure pertsonaiek, baina oso errealista da guztia. Eta jende arrunta da. Bai. Jende arrunta da. Zapata denda batean lan egiten duen emakume bat, edo zerrategia daukan langile bat, edo jubilatu urteetan aurreratuak, baina bizimodu normala egiten duen jantea da. Baina gauza bereziak gertatzen zaizkien, edo gertatu zitzaizkien eta orain bueltatzen dira. Baina jende arrunta da, eta ipuinak ikuspegi realista batetik idatzita bai. Baina gertatu zaizkie? Gertatu zaizkia, gauza asko gertatu zaizkia bai. Hori da. Bakoitzari berea gertatu zaio, denetik dago. Heriotza egongo da? Heriotzara egongo da. Gertatzen da, pertsonaiago direia adin batetik aurrerakoak. Horregatik daukate halako iragan luzea. Nik uste dut gazteena 58 urtekoa dela, zerrategiko gizon hori, gaztetan seinale mutilda izan dakoa.
eta zaharrenak izango dira azkeneko ipuineko finalistako 88 urte dauzkate. Orduan tarte horretako jendea, tarte horretan mugitzen den jendea. Eta claro, ja adin horrekin normalaren bezala beste gai batzuk gertatzen dira, zahartzea eta zahartzearekin batera heriotzea ere bai. Nik uste heriotza 7 ipuinetatik 4 edo agertzen dela, ez? Horrenik izango nuke Budaren 3 egia gordinaiekin gogoratuta 3 ateratzen direla, ez da, zahartzea, gaixotzea, hiltzea. Hor 3 daude presente liburuan. Hori izango da behar bada nire urtetan aurrera nolako. Baina zahartzari buruzko gogoeta horiek oso baliogarriak direnak eta segurazki oso ezberdin ulertuko ditugunak, adin ezberdinetako kide garanok. Nik ulertuko dudana, liburuak irakurtzen edo zuk idazten edo gazteago batek irakurtzen, baina oso baliogarria da azkenien, bizitzari buruzko filosofia hori, ezta? Bai, eskori mundu guztiak egin behar dira aurre realitate hori. Karo, 20 urtekin ez duzu alako gauzetan pentsatzen, baina ja, 50 urtetik aurrera jazten zara, pentsatzen gaixotasunak eta jaz hartzen ari zara, eta laguna giltzen hasten dira, eta egunen batean bakizu zuri hilko zara, eta orduan ja gauzak asko aldatzen dira. Nik uste gazte jendea egizti behar bada ez da grazia hondirik ingo liburu honek. Nahiako izango dituzte beste irakurgai batzu seguru asko. Baina 50-55 urtetik gorako jendeentzat nik uste dut hausnarketa horiek oso normala direla. Noiz dago? Ipuin bat amaituta? Ipuin bat... Idazlearentzat, hemen hasten zaralako eta oso ezberdinak izango dira, 3. pertsonan batzuk, narratzaile kontatuko digu, beste batzuk lehenengo pertsonan etorriko dira, elkarzketak egongo dira, deskripzioak egongo dira, bestelako kontu batzuk ere egongo dira, noiz amaitzen da, luzatu zitekelako edo lapurtu, edo ez? Bueno, kaso batzutan nik uste bukaera erabateko dela, ez dagoela luzatzerik. Baina beste kaso batzutan nik uste luza daitekela egia da. Baina, ez dakit, hori pixkat intuizioa da, ez? Historia hemen bukatzen da. Gero pertsonaia jarraituko du bere bizitzarekin da, bere bizimoduarekin, baina zuk sentitzen zu kontatzeko zenukana hor bukatzen dela. Batzutan garbia da, batzutan ezain garbia, baina nik uste intuizioak esaten dizula, hemen bukatu da. Sortzeko unean, Julen hasi zaranien, eta esan duguna, iragana izango da apurtxu bet, zer gertatu zaie guztiei, izango da lotura, ez da, ipuin guztien artean, oso ezberdinak diren arren euren artean. Noiz daukazu argi? Hori dala lotura hori, noiz daukazu argi hemen liburu betagoela iraganari buruz? Nik horiek idatzen dituenean ez nukan liburua buruan, nik idatzen dituen, beste ipuin batzu idazten dituen bezala, beste gai batekin, eta hori dauzkat ipuinak bilduta. Eta tarteka azten ez begiratzen, da, nik uste badaukadala multzo bat, liburu bat ateratzeko da, eta konturatu nintzen, bane euskala 7 bat ipuin horiek, gai aldetik eta bateratzuak zirenak, ez? Eta horregatik aukerak eta egin nuen. Ez da ipuina idazteko momentuan hori daukazula buruan, bezik eta egin da gero, aukerak eta egiten duzu bilduma hori. Baina ez sortzeko momentuan liburua buruan daukazulako. Gero ipuinak nola deskribatuko ditugu, iruditzen zaidalako hizkuntza oso zaindua, idazketa oso zaindua da bai, baina esan duguna, akzio hori, eta aipatu duzu zeupe bai oso modan dagoen literatur hori akziozkoak da gauza gertatzen direnak, agian ez da hori egongo bez? Bestelako patxada batekin irakurri beharko da hau? Hori batzuk esaten dute, zure ipuinak dira oso lauak esaten dute, eta lauak, oso gauza gutxi gertatzen dira, eta egia da, oso gauza gutxi gertatzen dira, eta gertatzen dira ere oso maltso eta oso poliki gertatzen dira. Baina hori da nahi gustatzen zaidan estiloa, eta nahi gustatzen da literatura hori da, literatura pausatuagoa, idazkera pausatuagoa. Orduan, nik hortik joko dut, eta horrek eskatzen du irakurleare estilo bereko izatea, ez? Patxadan irakurriko duen irakurlea izatea. Gauza gertatzen diren arren, Bai, gertatzen dira, baina ez dira arrapala da nola bat bestean atzetik, ez? Gaur egun literatura askotan ikusten da, ez? Ekintzakate bat etengabekoa, eta hor, ematen du irakurrari beti eman behar zaiola adrenalina pixka bat, edo dopamina, ez dakit, bietakoren bat, edo biak, eta bestela interesa galduko dugulako, eta eman behar zaio, eta, nik beste irakurle mota bat gogoan, nire moduko irakurle bat, beste modu batera irakurtzen duena, eta horrela idazten dut. Eta gero idazkeran horrek ere badauka bere isla idazkeran, Ze gaur egun horretaz hitzen dugu gero epilogoan. Gaur egun
estilo arina deitzen dena, edo estilo bizkorra, edo ekintza askoko estilo, esaldi laburreko estilo bizia, esaten duten hori dago nik uste dola indarrean, ezta? Baina nik kasi nahiago dut beste estilo pausatuagoa, esaldi patxadatxoagoak, beste arnaza batekin irakurtzeko moduko testuak. Orduan, nik nahiago dut literatura mota hori eta hori egiten saiatzen naiz. Bueno, erreferentziazko ipuin liburua zalantzan dirik ez nuen izan. Nik Flannery O'Connorren ipuin bilduma osoa hautatu dut. Ekarri nitzaken beste batzuk erreferentziazkoak izan daitezkenak, baina harremanik estuenanik liburu honekin izan dut. Aukera izan nuen itzultzeko ipuinetako batzuk euskerara, eta izan zen oso lan garrantzitsua niretzat, aztarna sakonak utzi dizkidanak. Asko gustatzen zaizkit Flannery O'Connorren ipuinak direlako beti historio entretenigarri baten arian, hainbat esan nahi geruza eraikita dituzten kontakizunak, eta geratu zaitezke azalarekin, junt zaitezke sakonago edo sakonago, baina beti nolabait kontakizuna gailentzen da. Niri hori asko gustatzen zait. Ben Bradleyren La vida de un periodista. Nik uste du gainera orai Estatu Batuetan eta ze gertatzen ari den ikusita, haiek, The Washington Posteko jendea garai batean presidente bat kendu zuen, presidente lotsagabe bat, Nixon. Gaur ez da norbaitek kendukote duen oraingoa. Michele Paltzari buruz, Colin Horno, Frantziako kazetariak idatzi duen biografia duela zenbait hilabete atera zuen frantsesez, orain euskararat itzuli dute, eta egiaren dida batean ezin nuen utzi eta berriz hartu, eta uste dut bizpahiru egunez edo denbora laburrean oso-osoa irakurri nuela, zeren Mikel ezaguna dugu, baina gauza bada ezagutzea eta jakitea zer egin zuen, eta bertze bada zerrendatua bezala ikustea, olako ekarpen aberats eta oparoa. Seminarioan, irakasle batek aitortu zidan, domaia hain euskalduna zarela, bertzenaz, karrera ederra eginen zenukeen elizan. Eta bizitzaren emari honetan tarteka honelako bide lagunak. Betiko direnak, Marijo, ze moduz? Ongi, pixkat urduri egia esan, ikasle garaitik, bai. Filosofia ikasle garaitik lagun. Bai, eta bizitza guztian elkarren onduan, distantzian eta onduan, eta beti lagun bikainenetako bat, bikainena ezpada. Zemat filosofatuko zen duten? Ez hainbeste igual. Honetan urte damatan? Bueno, filosofoi eta filosofia akademikoari buruz ez, baina, bai, eta literatura ze asko, ez? Liburu ez asko, batez ere literatura ez asko. Bai, hori da gure gure bizitza eta gure pasioak eta, bai, hori da gure tokila, Irakurle izaten zara? Bai. Bueno, bere liburuena, nolako begiarekin eta nolako zorroztasunarekin irakurtzen die lagunen liburuak? Bueno, nik zorroztasunez ez nuke esango. Edo nolako maitasunarekin? Maitasun handiakin, konfiantzakin, etortzen den horrekin, eta igual, pixkat, batzutan, oain bigarren aldiz irakurri dut, liburu hau, oaindik gehiago gustatu zait, eta lehenengo irakurketan igual, kasik urgentziakin bezala, presakin bezala, eta zer esperoko du, eta zer esango diot, eta beti gustora, oso gustora, bai. Lagunekiko harremanetan izaten den patxara horrekin, bai? Eta esker honez. Erakusten da obra? Lehen irakurle hau izaten dela. Erakusten da? Julen, idatzitakoa, jendeari erakusten diozu? Aurrena honi, beste batzu ere bai, baina aurrena honi. Eta oso aintzako zatartzen ditut honen aholkuak. Nik zataterako liburu horretan egin ditut pare bat aldaketa honen gomendioa jarraituz. Marijon, ez moduzko irakurketa egin duzu, liburutik zer azpimarratuko zenuke? Azpimarratuko nuke, liburutik azpimarratuko nuke, lehen aipatu zuten iraganari buruzko iragana eta presentzia eta hoi, baina igual oso politia iruditzen zait, eskuzabaltasunez ekartzen dula edo gogorarazten digula Belamunok iragana. Epaili gabe, atxorpenak bino ez dute damu kutsui gabe, pixka bat ekarri eta esan, bai, hauxe naz ni,
hause da gertatu zaidana, ez? Hoi batetik, eta gero bestetik, hain ipuin desberdinak izanik, eta eraberin badute zeozer berdina, iruditzen zait oso begiz zorrotza du beak, eta ikusten du dena, eta detailei asko erreparatzen die. Orduan oso mundu, askotariko munduk ematen dizkigu, eta begirada zabaldu. Eta hori da literaturan niri asko gustatzen zaiten gauza bat. Begirada zabaldu, mundua haunditzen digun begirada bat eskaintzia, ez? Hoi azpimarratuko nuke, hola, lehenik eta behin, bai. Gero, ipuin liburuek duten, magia txiki hori, guztiok liburu bera irakurrita, bakoitza zerekin geratzen dan. Niretzat ipuina bonena, niretzat hau, badaukazue, holan, ipuin kutxunik? Hori harrigarria da, ni jendeko, bai, mundu guztiaren gertatzen, nahi gustatu zait, hau, eta nahi beste bat, eta azkenean, dana gustatu zaizkiet denei, baina dana batea ez, orduan, nik neuk bat aukeratu behar bano, aukeratu nuke bigarrena, seinalen mutilaren baladako pertsonaia. Pertsonaia, gaztetan 19 urtekin nahi bilitzen errepide batean obra batzutan lanean, singalekin stop eta horrekin lanean, eta gero zerrategi bat jarri zuen, baina horrek musika talde bat zekoan gainera. Eta ez zuen batera arrakastarik izan bere musika talde horrekin, ze garai hartarako ja musika zaharkitu xamarra egiten zuten, Crosby, Still Nash, Young estiloko musika, eta ja gaztetxetan da hori ja, ia inoritzen gustatzen, baina alegin duziren, Ilatzen arrakastan durik izan. Eta, ni gehien bat horrekin identifikatzen. Musika asko dago, Julen? Nire musika zalea naizelako, eta nire ibilia naizelako talde batean edo bestean jotzen eta kantatzen, eta gaztetxe batean edo bestean kantatu naizelako, eta hor badago zerbait. Musika zale, Marija zeu, Bai, nire musika zale, bai. Baina oso estilo desberdina bino. Egia da, beti esan izan zuzuk, musika klasikoa entzuten hasi zinela, niri esker, ez? Nik musika klasikoa entzuten hasi nintzen serio 30 urterekin, eta Marijori esker. Pasazizkian grabazio batzuk, Beethovenen misa solemnisa pasatzen edan, eta nintzen txundituta, eta orduan hasi nintzen musika klasikoa serio hartzen. Eta benetan, Marijori zorriot, gehiena musika klasikoa entzuten etxean, duela gabe, ia osorik musika klasikoa entzuten da. Eta hori, zuri zorrizut, bakizu. Bai. Ala esaten zuen, kaset garai hartako kasetoitan, ez, bi kasetetan, bi mezak, Beethovenen solemnisa eta dondona, eta gero Requiena Mozartenare, bai. Bai. Neri ipuinetan, eta nik uste du dela, hau beste ezaugarri bat neri literaturatik gustatzen zaitena, eta ekasik intuitiboa dena, hola ez dakiten zer esango duten, ipuinek uzten duten saporia, usaina, hor, guk aukeratzen ez dugun aire bat, eta hori bereziki lehenengo irakurketan, oain bigarrengun igual desberdin, bino, atxeden etxeko ipuine horrekin gertatu zait. Eta gogorarazi dit, bai, asko, sensazio bat, Thomas Mannen La Montaña Magikako sanatorio, eta oso desberdina da, kontakizuna eta dena, bino, jantokian daudenin, bakarrik paseatzen, bere hausnarketetan, bestekiko harremanetan, ipuin horrek harrapatu nindun lehenengun erabat. Hola, hoi bereziko nuke. Leku itxie bada, gaixotasuna presente dago. Gaixotasuna, gero festa giro, alaitasun giro bate bai, alaitasun auskor bat, ez? Holako, bai, hoi gustatu zait asko, bai. Gustatu zait niri, bestak beste, gurutzeak egiten dagoen... Finalista. Azken ipuineko pertsonaia, Gabino. Gabino gustatu zu edo Otxabi? Gabino gustatu zait, bai. Otxabi pertsona zaila da. Orduan, bai, normala da Gabino gustatzen. Argazkian eta kintoen argazkian badu ez danak desagertzen eta norri izango da. Azkena geratuko dana, finalistak. Hori da. Azten dira, 20 urtekin dena zauten, baina pixkanak argazkietan gero eta jende gutxiago azaltzen da. Azkena soinu jolea ere desagertu zen, eta azkenean geratzen dira 25. Eta azkenean utzi egin zioten bazkarik egiteari, zeia parregarria zen egoera. Eta azkenean geratu dira bi. Geratu dira Gabino, eta geratu dira Otxabi ez izeneko persona bat, oso persona arraroa, gizartetik eta mundutik ere bat aparte bizi dena, inokin ezer jakina iztuena, eta borda batean bizi dena beha bakarrik. Eta orain hor sortzen da bien arteko lehia, ez da? Zein izango da hemen gure belaunaldiko irabazlea, zein izango. Finalistak biga dira, baina falta jakitea zein izango irabazlea. Aukeratu dut Amélie Nothomben Golpeate el corazón, txundituta utzen indulako berak idazleak. Ez dakit izena bai ezagutzen hauela, baina sekula beran libururik irakurri barik, eta hause irakurri nauenean iruditu jaten
sekulako idazlia, nola idazten dauen, bere idazteko era, zuzena, ironikoa, eta pila bat gustau jaten, eta Golpeate el corazón ama eta alaba baten arteko harreman nahiko toksikoa kontatzen dago, eta historia berabe nahiko kuriosoa da, ez da hainoikoa, eta horregatik, txundituta geratu nintzen, eta Melinoz omen beste liburu asko irakurtzen hasi nintzen, eta, sekulako artista iruditzen jat. Ez dut ekarri, liburutegian hartu nagoelako, baina aukeratuko neuke Maiane Txoperenan ez erran inori sexu abusu bati buruz hitz egiten nagoelako, haurtzaroan gertatutako sexu abusu bati buruz. Guk joko honan ez dugu alako gai mardulik jorratu, baina bai dela interesgarria guretzat eta tamalez asko aipatzen ari den zerbait, eta iruditzen jat gure joko honako lantaldeari eta entzule eta ikusentzulei interesatuko jakiela Maiane Txoperenan ez erran inori. Nahitan aiez, hau aukeratu dut, Reina del Grito, ze askotan gomendatu duten liburua da, Desiré de Fez kazetariaren liburua da, Desiré de Fez kazetari eta beldurrezko filmetan aritua da, oso emakume interesgarria, niri adibidez beldurrezko filmak eta ezkit gehiegi gustatzen edo, beldur pixkatzen ditutenez ez dut gehiegi ikusten, baina nola kontatzen dauen emakumeon beldurrak beldurrezko filmetan oinarrituta edo, iruditzen jat oso interesgarria, berak bere beldurrei buruz hitz egiten dau baita, eta beldurrezko filmetan nola kontatu dien emakumezkoen beldurrak, era hain original horretan, beldurrezko film baten bitartez, eta asko gustatu jaten, gainera, ilustrazioa oso polita da, Blacky Booksek egindako hau portada Reina del Grito, ez dakit esan duten izena, baina oso gomendagarria. Aukeratu dut, Iñaki Cid Larrean liburua, Iñaki laguna da gainera, eta Zuba joan irakurtzeko eta ez dakit, unkitzeko liburua dalako, behin batean Loiolan. Hau gainera antzerki obra bat da, orduan oso arin irakurtzen da, baina iruditzen jat oso momentu lasai batean irakurtzeko moduko liburua dela, oso unkigarria dalako, historia bera nola dauen kontatuta, eta gainera, ez da ohikoa, antzerki obra bat gidoia edo irakurtzea, eta niretzako bai izan zala sorpresa, eta olako formatuak deskubritzeko gogo gehiago eman zidan Iñakik, eta gainera Donostia Hiriko Kutxa literatura saria jaso zauen 2022an, beraz, merezi dagoen liburua da. Irakurtzen dut entretenitzeko, ikasteko, baina bada gauza bat askotan gertatzen jatena irakurtzen dutenean, eta nik uste dut danoi gustatzen jakun sentsazio badala atxalde baten hartu irakurtzen hasi, eta denbora azkar pasatzen den sentsazio hori, eta ostras, zenbat ordu pasadie, eta hemen egonaz irakurtzen. Eta hori liburuek eman duztie, batzutan ez, beste batzutan bai, baina lortzen dozunean liburu batek sentsazio hori ematea, iruditzen jat dela sentsaziorik onena. Orduan horregatik, saiatzen az liburuak topatzen, sentimendu hori eukitzeko eta denbora azkar pasatzeko. Ipuinen begirada hori, eta ipuinen gaiei begiratzeko begirada hori, azpitik begiratzen dioguna, esan duguna, oso errealistak diren arren, umorea deituko diegu horreri, ez talako umorea bez, baina badauka apurtxuek. Badu, ateratzen zaizu parmurritza. Inork ikusten ez zaitula, ateratzen zaizu. Hor badago umore puntu bat, eta uraren doainak horretan ere bai, baino etxekoan ere bai. Badagoela. Zagun nola irakurtzen duzun, Eta jakuten denin baino etxetik, eta berbino gehiago erredut, eta oain berriz junberko beste osasun etxen batea, ez? Hor bada ironia, distantzia hoi, ez? Bai. Eta gero detailik, ez? Adibidez, alguztidunaren ezina, lehen esaten genuen, ez? Jaiotza, ez? Nola deskribatzen duen jaiotza. Ipuinak ez du, montakizun horrek igual ez du horren premilik, ez? Binotze ikutxu eder ematen dion, irakasle bat hau, aita Jokin, eta ikasle bati eskatuko dizkio liburu batzuk eta berreskuratzeko, eta horren atzien gordetzen den historio guzti hori. Oso asko gustatu zaite ipuin hori bai. Eta ze kritika egiten duen, hor badagoelako, azpi literatura lehen esaten egon garana,
olerkiak idazten dituen gizonak, olerkitxu batzuk egingo ditu, musika egiten duenak, egiten dituen letrak, kasu honetan, irakasle horrek ere egingo du bere tesia. Bai. Testu bat idatzita, edo berri idatzita, edo bai. Jainkoaren ezintasunari buruzko bat, bera azken batean apaiza da, baina ez da fede duna, fede aspaldi galdu zuen. Orduan Jainkoaren idea desmontatzen saiatzen da, eta, dauzka bere referentzia filosofiak, Leibnizenak eta Tomas Aquinokoarenak, bere erara egokitzen ditu eta egiten du Jainkoaren idearen kontrako iaia manifestu bat. Oie guztiak ipuinean bilduta, ez delako ikoa be bai? Hoi da. Esaten gabiltz, ipuinak ere leku bat dauka, eta gian ez da ikoa bez, horren beste gauza ipuinean gotea. Gogo eta sartzea ez da erresa, Ze askotan egiten du, historia hautsi egiten du, edo eten egiten du, orduan dosi txikietan sartu behar da, eta saiatu naiz horrela sartzen. Bai, anakoretan kasun ere, ez? Kondesan anakoreta horren kasune, agertzen bizitzari buruzko lezio politiak ematen dizkiguzu. Gogo eta asko da, anakoretan. Bai, asko da. Horre dositan sartu da. Oso modan da hori, Oso modan da hori. Bai, momentu eta meditazioa eta momentua bizi, etorre gauzek, eta ez begiratu askorik atzera edo datorrenari, eta honek aspalditik egiten du, anakoreta horrek hori. Minari izkin egiteko teknikak. Garren urtean, Luis Mariano hiltzen urtean. Egila. Berak bilatzen duena da distantzia, nor bere buruarekiko distantzia hartzea. Eta gu garena kanpotik ikustea, eta azken batean errelatibizatzeko modu bada, eta zure arrazoi urrutitik begiratu, eta azken batean gutxiago sufritzeko teknika bat izango da. Gutxiago bizitzeko ere, bai, igual, ez? Hori ere, bai, karo. Beti, bai. Dena galtzen da, ona eta txarra. Azkenin zure ipuinetan, Josemai, beti agertzen da bizitzan zentzua, ez? Hor lehenengo ipuin liburune agertzen zen, gaueko zaintzailean bai, bizitzan, erreka bat bezala da, ez da, badijua badator nun gauden hor gabiltza beti, pertsonaje berezi hoien bidez kontatzen, ez? Eta irakurketari dagokienez, Marijo, eta lehena izan da, honelako irakurketak eta egiten dituena bere obran, apurtxu bat esan duguna, esaldi zainduak, hizkera zaindua, hizkuntza zaindua, baina nik esango nuke oso erraz irakurtzen dena be bai. Oso ongi idatzia, bikain idatzia, bizkorra da, irudimena du, begirada du, eta hizkuntza menperatzen du, eta gainea oso perfekzionista, orduan, osagai guztioekin ateratzen zaigu emaitza ezin hobia, oso errez irakurtzen da, eta oso ongi idatzia du. Saiatzen argi idazten. Eta natural sartzen zaigu, belarritik sartzen zaigu natural, ez begitatik, belarritik sartzen zaigu natural. Eta hori eskertzen dugu, nik uste du nik bai behintzat. Argi idazten saiatzen naiz. Nik irakurtzen zenlikin gozbait tristena da, esaldi batean trabatuta geratzea. Horri bai eteten duela dena. Ez horrean saiatzen naiz, irakurleak lehenengoan ulertu behar du esaldia. Ez du hor geratu behar trabatuta, eta jarraitu egin behar du. Irakurleari patxada hori ere eskatuko diogu. Baina lagundure egin behar zaio. Irakurle lagundu egin behar zaio, eta berak gozo irakurri behar du. Gozo irakurri behar du, tarabarik gabe, horretan saiatzen naiz. Argi eta zehatz idazten, zehaztasunare gustatzen zait. Detaliari asko bidez. Detaliak eta deskribapenak zaintzea, eta alik eta hitzik egokien aukeratzea, eta hori ere saiatzen naiz. Etorkizuneko mundu berri eta konplexu bat irudikatu du egileak, distopikoa bezain astoragarria. Hurrengo gizarte ereduei buruz hausnartzeko proposamena. Saiakera honetan, Gerediagak, izendatzea eta izendatu izana lotzen ditu. Izena emateak izatasuna ematea dakarrelako. Kalisto izeneko pertsonaia baten pasadizoetatik abiatuta, denbora, memoria eta sentimenduaren bidez sendatzeko amets bat eskaintzen digu Ainorgak oraingoan. Gaurrengo literatura hitz egiten denean askotan aipatzen da dagoen ugaritasuna edo aniztasuna gaien aldetik, pertsonaien aldetik eta bar. Baina nik uste dut alde beste ikuspuntu batetik begiratuta badagoela halako uniformizazio bat ere kontaeraren aldetik. Gaur egun hobesten dena da kontaera bizkorra, arina, ekintza asko kateatzea, nik abiadura handiko literatura deitzen dioen hori. Eta nik esango nuke kontaera pausatua, gaur egun dela kontaera zaharkitua
bezala geratu dela. Eta badaude nire ustez orain dogma berri batzuk, esate baterako deskribapenak ez daude oso ondo ikusita, ez ekintzen katea eteten dutelako, edo gogoetak sartzea, adjektiboak esate baterako, nik uste dut gaur egun 2 edo 3 adjektibo erabiltzea segidan iaia pekatutzat hartzen dela. Horren badaude holako joera batzuk nahi gehiago gustatzen ez zaizkidanak. Nire ustez egon behar luke denetik, estilo arina, azkarra eta pausatua edo lasaiago ere bai. Benetako ugaritasuna eta aniztasuna uste dut hori izango litzatekeela.